Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, Batzuk txikiak, besteak, handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, Wof, wof, wof! Italian, vau, vau, vau! Txina handian, Wan, wan, wan! Eta Euskal Herrian, xauk, xauk, xauk! Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. txakur guztiak ez dira berdinak, Batzuk txikiak, besteak, handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, Wof, wof, wof! Italian, vau, vau, vau! Txina handian, Wan, wan, wan! Eta Euskal Herrian, xauk, xauk, xauk! Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. ¡Bien para uno! ¡Garratxaldeon! Ongi etorri trikitraka trikitronea, zemuz zabete? Seguru? Ederki aizue begira ze tarta doktorea ekarri dudan, Gustatzen zaizue? Bai? Banik egin dut, aizue 6 arrautza, kilo bat irina, olioa, azukre pixka bat, eta hori bai, txokolatea barra, aizue.
Goxoa dago, nahi alduzue pixka bat. Bai? Ba, txiribitonena da, baina lasai, gure morroskoa oso eskuz zabala baita. Beraz, seguru nago, zatitxo bat emango dizuela, seguru. Arratxaldeo, txiribiton, zure zain nengoen. Ara, beira. Beira, ze tarta ikusgarria egin dizudan, Aizu, txiribiton, gure lagunei pixka bat emango diezu ezta. Zuk, ez duzula lagunik? Baina ez dira zure lagunak, geure geltokira etorri diren eskamutil guztiak. Animo, txiribiton, emaiezu zatitxo bat. Txiribiton, ez zaite hain zekena izan? Txiribiton, zati txiki bat behintzat, eurek ere proba dezaten, txikia! Nola ez? Ara, enekien horrelakoa zinenik, Tripazorro egoskorra, jantzatzu dena hartu dana, ia bengoz lertzen zaren olentzero! Arraioa! Tarta desagertu eginda! Norbaitek aurre hartu dit! Pepillo narruzendoa! Txiribiton kotxaduaren tarta ebasten saiatu zera? Bai, nagusi, Robin Hooden egin nahi nuen. Txiribiton potoloari kendu, Pepillo gozetuari emateko. Baina antza denez zen naiz inguru hauetako lapur bakarra. Eta orain ze esango diondik txiribitoni, Aserratu egingo da? Badakitzer egin dezakegun nagusi. Disimulatu. Horixe daukagun aukera bakarra. Betiko tontakeriak egingo ditugu, ez gertatu bailitzan. Zozketa adibidez. Tira, ez palin badago beste remediorik. Ekarri kutsa bedinkatua, mesedez. Lagunok lasai, Bere ala, tarta berreskuratzen saiatuko naiz eta orduan gaindik zati haundi bat emango dizu, seguru. Ara, Bilboko plaza ikazkinez bete zaigu gaurkoan ere. Ia gaurkoan gorriz nor jantziko den. Lehenengoa. Hautxe bera, ia nor dugun hemen. Javier López! ¡Aupa, Javier! Arratxaldeon, zemuz, guztiko ondo? Ondo? Bai, ederki ba, ikusezagun bigarren lehiak idea zein dugun gaurkoan. Ja ba... Álvaro Cano! Aupa, Álvaro, ja ba, askarrona! Beste mutiko bat, zen mozade, Álvaro, ondo? Sorpresa, ezta? Bai, ederki bat talde gorria ezagutzen du. Oso ondo, eta orain talde urdineko ikazkinen txanda da lagunok. Eta hemen txedut lehenengoa. Ea, datorrela! Marina Rodríguez! Kaixo, guapa? Kaixo. Zer moduz ondo? Bai. Bizikletara mateko prest? Bai. Oso ondo, ezagutu dezagun zure taldekidea. Hemen txedut. Bigarrena. Eta ea guante hauek irakurtzen uzten didaten. Datorrela Alazne Aja! Oso ondo!
Kaixo alazne? Kaixo. Ondo bazkaldu da etorri altzara ikatza botatzera. Bai. Bai, oso ondo horrela behartzen ditugu sasoitxu, ezagutzen ditu gure ikazkin lagunak. Hori da, eta orain ikatzaren bilagoaz, baina lasai, bere alaxe hemen txiongo behatan lehiaketan antolatzen. Aio, lagunok, gero arte! Agur, goze. Kaixo eta kaixo! Arratsaldeon Bilbo! Aupa Zabalburu! Gora saspikalea! Biba! Santutxu, indautxu, deustu, abondo! Eta bar! Errekalde! Ederra daukazue Euskalduna jauregia. Ederra duzue Guggenheim museoa, ederra. Tira lagunok, benetan dotorea duzue iria. Oi, Sevilla ematen du aizue. Sevilla, haxe maravilla. Nahikoa duk, entzunzak ondo. Sevilla Andaluzian zegok, eta Bilbo Euskal Herrian. Ziri baino batxekiate, motel, ederki zeutzen dianik ziudade hau, Bilbo! Bizkaiko hiriburu nagusia. Egia, hemen gondartzak izena xaukak, La Concha, baiet? Eta hemengo futbol taldea duk, Osasuna! Kontxo, Txiribiton, bazuan, orduan, motel, begira, gure lagun guztiak zedekin ez zain. Wow, ulala, Txiribiton! Alkatxofaren dieta egin alduk, mis Bizkaia ematen duk! Zer? Txokolatezko tarta? Ia ikusi dugun? Motel, arrastorik ere ez? Astu tartak, tripasikin hori kenduta asko sobeto dantzatuko du! Altzaporru! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru da txapelduna. Siribitonius baborius, potolus tontatus. Nagia, satarra, baldarra, artikoko morsak baino motelagoa. Ez daukak inongo fundamenturik. Kontxo, Txiribiton. Wow! Txiribiton biderbi, Txiribiton bikoitza. Houston! Araxo bat daukat, araxo bat ez. Pi, araxo! Kaixo, Txiribiton. Agur eta ore, Txiribiton handia, nire laguna. Zuzara nire zeruko argia. Bapo, Txiribiton! Ik daukakik abinezia arazoa konpontzeko. El negociador! Altza, Txiribiton! Eta altzaporru! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru da txapelduna.
Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Orain bai lagunok, merienda txiribitonezkoa egingo dut. Zuek ez esan ezer baitan eri, Tarta, geltokiko teliatuan aurkitu dut. Tira, auskalo, nork utzi duen hor. Baina orain nik jango dut, nik oso osorik. Eta zuek ego disilik, begira eta mesedez, ez sortu izkanbilarik, Tira, batek baino gehiago, inbidia galanta pasako du. Pepito handiak, tarta zati dotore bat jaten duen bitartea. Kaka zaharra! Hiriburu hau hankaz gora dago, ez dago eskubiderik. Tira, ni banoa Bilbotik. Ez duzue Pepito handia berriz ere ikusiko. Agur! Epa! Kaixo maitan, Kaixo? Mira, banuen jolasan ibiltzeko gogoa. Oraintxe bertan esaten ari nintzaien gure lagunei, zeinen ederkiari naizen pasatzen Bilbon, ez aldara! Zaitu zaite das gaitezen lehiaketarekin, Ikustezagun bat alde gorrian zer daukagun. Haze bin nolako lehiakide. Lehenengoa Javier López izena du, ez da Javier? Esaiazu gauza batzuk, badakazu animalia bat etxean, ez da? Bai, Ze animalia da? katua, Katua. Eta ze izen dauka? Flint, Flint? Ara, aizu, eta oporretara joateko leku bat, adibidez? Laredo, baina seguru ondo da, hola. Eta bigarren lehiakidea, Álvaro Cano. Álvaro, zu baldaukazu animaliarik? bai, Bai, ze animalia da? txori bat, Txori bat, ze izen dauka? tintin, Tintin, aizu, eta oporretara joateko leku bat? Kadiz. Kadiz, ez da aukera makara, tira, ezagutzen dugu talde gorria eta txalo behientzako!
Primeran, eta orain ezagutu ditzagun, talde urdineko partaideak lehenengo neskapolitau, Alasnea jadu izena, ezta? Eta zer gustatzen zaizu zuri jateko, moñoña? Arroza tomatearekin. Goxoa benetan. Eta ze kilo gustatzen zaizu? Baleta. Baleta, zeinen ondo. Eta oporrak nun pasatzen ditu Alasnek? Laredon. Ondo, beraz, bizkaitar peto-petoa dugun eskapolitau, ederki. Eta bigarrena, Marina Rodríguez, ez aldala? Bai. Bai, Marina, zer gustatzen zaizuri bazkaltzeko? Patata tortilla. Patata tortilla, baita nire neska. Eta, kirolik egiten alduzu? Bai. Zein? Balet. Baleta, beraz, bi dantzari ditugu talde urdinean, ondo, txalo bat beraientzako mesedez. Eta orain bai, datorrela, gure tren baitea, Felipe! Hementxe daukagu gure tren baitea. Ia, guazte gure lekuak hartzea pixkanaka. Horrela, eta Javier, bai hasiko gala zurekin, beraz? Begira, hementxe duzu lekua, hartu zazu, eta bat bita hiru, hasi nahi zunean, haupa Javier! Aupa, ia ba? Ui, animo Javier, lasai, konzentratu, Ui, epa, oi bai, ia ba? Hiru, primeran, ia ba? Epa, lasai, aupa Javier, epa, animo, ui, aupa Javier, ondo, primeran, aupa Javier, epa, eta, zazpi, eta hasi nahi duzunean, haupa Álvaro! Iepa, zartu duzkenean! Epa, animo, Venga, mote! Iaba, epa, bakarra zuen baino lasai, Bi, oi bai, iaba, hiru, primeran! Ui, haupa Álvaro, lau! Iaba, oso ongi! Sei, bikain, epa, animo! Ederki bat, azpina sartu dute, ederki egin dute talde gorriko bidaiakidek, orain intxeri, lasai deskantzatu, eta ikon ezagun talde urdina zer egiten duen. Marina eta Alasne! Iaba, Alasne, etorri honera, begira, hemen duzu zure lekua, ez mutu, eta hasi nahi zunean, iepa! Animo, dauka Alasne! Ui! Iaba, epa! Lasai, Alasne! Oso ongi! Iaba, hiru, primeran, haupa Alasne, epa! Iaba, animo, hori da, epa! Eta, ongi! Punteria! Bosgarrena ere sartu du Alasnek eta ikus ezagun Marinak zenbat sartzen dituen. Marina hartu lekua, bat bita hiruekin! Iepa, animo Marina! Ui! Animo, hori da, epa, ia indarrarekin, Iaba, iepa, ia, Marina! Iepa, bai, iepa, iaba, lasai, primeran, hiru, oso ongi, iaba, epa, animo Marina, lau, ongi zabiltza, primeran, iepa, iaba, okarren azkenean ere sartu dala, finalerdia bukatu da, guatzen agak aurrera, iaba, guatzen. Javierrek zazpi sartu ditu eta Alvarok berriz, beste zazpi, berat guztira, 14 puntu dira, txaloa baietzako ederki egin dute, Oso ondo! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue, bai Alasnek eta bai Marinak, 5 neikazpusketa sartu dituzte, guztira 10, eta talde gorriak final handia jokatuko du. Era, zorionak bioi, Oso ondo, ekarri ona motxilak, eta bai Alasnek, eta bai Marinak, motxila dotore hauek eramango dituzte etxera opari bezala, eta zuen txalo ikaragarria! Oso ondo, bai barkatu! Ikat gehiagoren bilagoaz eta noski entrenatzera, gero arte lagunok, agur! Agur! Gozen!
Txiribiton. Utzi behingoz tontokeriak eta etorri ona. Lanean hasi behar duguta. Mirrita Txiribiton, hau ez da breakdance ikastaro bat egiteko ordua, Orain kantuan egin behar dugu. Txirri, bakarrik kantatu beharko duk. Guk ezin diogu. Baina ze gertatzen zaizue ba? Estresatuta gaudek, deprimituta, lan gehiegi egiten diegu. Tira, honek larria dirudi. Etorri zaitezte meserez. Etorri ona eta jarri. Tratamendu bat probatu beharko duguta. Eseri zaitezte, eta orain relax saio bat egingo dugu, lagunak. Horreterako, arnasa sakon hartu. Txiriton, al kompas. Hori da. Orain, begiak itxi. Eta imaginazio lan bat egin behar duzue. Pentsa ezazue, urrutiko irla batetako ondartzan zaudetela. Ondartza bat. Ikuste alduzue ondartza politori? Itontoa ez, Nola ikusiko dugu, begiak izteko agindu badigu. Ora, konzentratu egin behar duzue, Mirrita Txiribiton, imaginazio lana egin behar duzue. Kontxo, itxi begiak, eta pentsatu, imaginatu ondartza baketsu hori, ondartza baketsu zabal batean, aize leuna, ondar beroa, itxasoko ura epela. Tira, babukeriak egitari utziko diozue, ala ez, Kontxo! Segi. Orain, etzanda zaudete, eta eguzkiaren izpiek zuen larrua berotzen dizuete. Txiribiton, protekzion! Hori bai, protekzion amabos! Mirri Txiribiton, mesedez! Tira, ez daitez pentsatuak izan! Mirri Txiribiton! Mirri Txiribiton! Baina zaudeten ez baduak izan! Mirri Txiribiton! Nahikoa da, Kontxo! Nahikoa da! Pozik egongo zarete, ez da? Txaketa erabat ondatu didazue. Txirri, ide txaketa ondatu diagu, baina guri estresa guztiz desagertu zaiguk, ez da Txiribiton? Argi dago, Estresa usatzeko, ez dago, barrekitea baino berik. Kontxo, beraz orduan kantuan egiteko preste egongo zarete, ez da? Noski, troski, gorputza puntu-puntuan daukagu! Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Zertan gara berdinak, Zertan diferente, zertan gara berdinak, zertan diferente. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neskak eta mutilak beltz izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero guztiak urduri. urduri, gorputza
Gauza dugu kapi eta motore fin, pozik bizi gaitezen daukagunarekin. Desberdin gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neska mutilen arteko aurkikuntza. Txirrindan hork eramango duen orain ikusiko dugu. Lehenengo hautagaia Javier López. Flint izeneko katua dauka. Laledora oporreta joatea asko gustatzen mentzaio. Eta mendikan gure geltokitik jago bari bere lagunari agur bero bat bidaltzen dio. Animo Javier eta txaloak mesedez. Oso ondo eta hona hemen finaleko bigarren partaidea Álvaro Cano Bilbotarra, 10 urte saskibaloieko jokalari fina omen da. Kadizen pasatzen ditu oporrak, makarroi jale amorratua omen da, eta bere sendi guztia agurtu nahi dugu, beraz, txalo zaparrada bat Albarentzako mesedez. Eta txalo ikaragarri honen ondoren, datorrela gure tren maitea, Felipe! Entzun du, gure deia Felipek eta gure lekuak hartuko ditu. Javier, finalarekin hartzeko armoz, bai, ezta? Ba, hartu lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Javier! Ba, ongi hasitzea! Bi, primeran! Ja ba, iru! Ongi! Lau! Hasitzea! Ui! Animo Javier! Epa! Lasai, Ja bau! Zei! Oso ongi! Epa! Haupa Javier! Ja ba! Epa! Zazpi! Primera zabiltza! Epa! Hemen txeu zuzure lekua, eta hasi nahi duzunean! Haupa, Álvaro! Bat! Epa! Ia ba! Epa! Lasai, Álvaro! Epa! Ia ba punteria hori! Bi! Oin bai! Iru! Primera! Lau! Ongi! Oi! Ia ba! Epa! Lasai, Álvaro! Konzentratu! Bo! Ia ba! Sei! Ia ba! Epa! Javierrek 8 sartu ditu eta Álvaro berriz 7, beraz gure gaurko irabazlea Javier da txaloa beretzako! Haupa Javier, zoriona! Hemen txaldo paria! Hemen txerraketa, eta Álvaro Cano gure finalista, raketa ikaragarria beramango du gure eroigarri bezala, eta zuen txalo zaparra dau! Eta Javier ere punteria erakutsi du, egin du eta beretzako txirrin dau da, lagunok hilak eta bukatu da eta buk jolaztera guaz, gero arte, aio! Agur, guazen!
दिल में दर्द बन कर आने वाले को ज़माने भर की रात दे मुझे तड़पाने वाले को मेरी मैयत पे कर आने वाले को डाल दो अपने आंचल का टुकड़ा दे मुझे तड़पाने वाले को मुझे करार भी था नया चल का टुकड़ा बन कर आने वाले को क्या करूं दम निकलता नहीं है दे मुझे तड़पाने वाले को बने आंचल का टुकड़ा Txiribiton, bizkor krispeta prestatu, beti segituan hasiko duketa. Esko kolo,
beti mu ez, beti zu. Bizkor, eman krispeta makinaren turboari. Chiribiton, crispetón, palomitón. Chiribiton, barreilarriago, telepizzakoa ematen duk. Ze, harto krispeten makina kaskatu egin dela. Wow, eskerrak hemen ez dagoen txirri, Bestela, akabo. Haurtxo txikia zeaz. Ziton, bizkor. Hau dena txukundu beharra zen, Bizkor. Ea, txukundu dena. Ea. Nik txukundu diat nire partea, Ea, bizkor. Lagun dingo diat, bizkor. Listo. Juan, polillori. Polillorrek, non dago maialen polilla, non dago maialen printzesa, non dago sabatxirri. Gaixo, mirrita txiribiton. Ikusi alduzuen maialen, nire lenguzinaren alabatxo txikia. Anju, politxoni, begira. Txutxurruko, gamurro, takarrakene. Neskatila hori itxusin mortala duk. Oso, bibotea feitatu inbiar diok, Aixe nabari duk, ire familiartekoa dela, Familikoa? Zergatik, belarrien gatik? Belarriak ere, bai, zatarratik ikibesela, Eta mañoso kompletua duk, ibesala. Ago isilik, ago begira, maialenek lo hartu duzeko. Hor dago, goxo, lo maialen, Ago isilik, demonio! Ez natu egingo duketa? Txiribiton, flautista. Hobeto esan da, turutista. Tira, lo hartu du naiz, nik orain mantatxo bat ekarriko diot, Goxo, lehor lo egin dezan. Eta zuek diok ondo zaindu, ados? Txiton, listo. Nahikoa zaindu diago dagoeneko, Haren, gualsemak telebista aurrera! Mira, Txiribiton, bizkor, piztu. Bat! Hiru, lau! Zina zuteta mutiko alai bihurri eta azkarra. Ez da geldirik egoten ez zaituzten bakea. Zina zuke? Rompa! Ja, zintzen duen honek. Ja, zintzan, eintza bihurrikearen bat, bizkor. Kopelas, hartaburua maialen esnatu duk. Txiribiton, kanguro lan egin barko diagu. Kanguro! Ja. Kurrukutxu, bira. Piruleta gozoa, nahi. Mayuki korilla.
Maiale, dinosaurio, polita, dinosaurio. Pingüinoa. Jopelas, ez du nahi. Ze pepino da hau, Game Boy modernoa. Zer da hau? Guau, Txiribitón, kanguro profesionala, Txiribitón, potolon nora hoa? Inazak utzi hemen bakarrik monstru honekin. Ai, Txiribitón! Gozea duela, ikustu dezue hau bezalako majaderoa. Txorizo Pamplona ogitartekoa ekartzen ztio ba, Txiribiñano, dieta mediterránea honen etxai kriminala. Txibitón, ez aiz enteratzen? Haurtxo txikiek ez dituzte Txorizo Pamplona ogitartekoa jaten? Ez ez? Papillak eta potitoak ez da? Zen? Txiribitón! Gaur inspiratutago noski, Txorizo Pamplonan ogitartekoa turmisetik pasa, eta papilla zoragarria ingo diego! Stop, Txiribitón! Ederki, orain botellatxoa bete beharko diagu. Pizko bat gehiago. Maialen, lo que no mata engorda. Meriendatzeko orduan. Horrela, seguruago, Bai, horixe, ja? Kategorian, honek ez zigu tabarra gehiago emango. Ez horixe. Txiribitón, zikiñoso. Bai? Txiribitón, premio! Magia duke, Txorizo Pamplona usain askagarriek asagok hemen, Eintza zerbait. Zuri osaba, txirri izango da, baina zu, txerri zara. Mamorio, opinas, Txiribitón, Txiribitón, mesedez nola jantziko dio gori, Hobeto zuok aurra milutzik, ireka atzontziko hortera hoiekin baino. Ez eta ez. Zer, non dago nire printzesa? Non dago Zabatxirriren printzesatxoa mantailosoko duena? Balorea behar da gero, honelako txorongoak egiten dituen aur bati printzesa deitzeko, Maialenek kakitas egin ditu. Kakitas? Kakotas!
Tira, baina ipurditxoa ganoraz karbituko zenioten, ez da? Oi, txiribiton, eraso mokordon! Listo, orain garbi xauk, aingerutxo ematen dik. Aingerutxoa ematen dik, Aingerutxoa ematen dik. Eskerrak aingerutxoa ematen duela eta ez dela neskato bat. Pampin bat baizik, baina zuek deitxura duzue, Satanaz eta Luzi, Bernat kanteak, txikikuko zaituzten, egiten zuen azpidatzen eta pampin bat ekarri dut, nazkararriak, oazen betik, azen. Ya. ¡Aupa, Pepillo! ¡Ánimo, campeón! ¡Ya! Estari krudela zara! Terminator! Ya! Livingston doktorearen ondorengo zuzena! Esploratzaile guztien! Jo! Errege absolutoa! Epa! Ez dago erresa! Lagunok! Bukatu da morokatu gaiztoaren tirania! Trampa itzela prestatu diot! Ea, esaidazue! Zer gustatzen zaie katuei jateko? Bai, xaguak ere bai! Baina batez ere, hementxe dut! Bixigua! Tira! Bixigua hementxe bertan utziko dut, eta morokatua tentatuta etorriko da. Orduan salabardo botako diot gainean eta zaz! Eizatu egingo dut. Eta ondoren, Malasiako zoologikora bidaliko dut. De balde! Zureak egin du! Katutxo! Ánimo, Pepillo! ¡Aupa, campeón! Harrapatu zaitut, morokatu inusentea! Morokatua nik engantzatu dut, eta zuk nagusia harrapatu duzu, nagusia, eta gaur bai, ongi kobratuta joango zara etxera, Socorro! Pello buru solia data eltxoek eltzen diote, ama betik ejanda bilantzitxan noa arlote. Txiri jo, kate zainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Pello buru solia data eltxoek eltzen diote, ama betik ejanda bilantzitxan noa arlote. Txiri jo, kate zainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa.